Euskal Herria irratian, eusko ikaskuntzarekin batera kultura. Edo kulturaren aldizkaria eusko ikaskuntzaren babes eta laguntzarekin. Baztan solasean, ahozko tradizioaren bilduma. Liburua da eta diskoa da. Liburu eta disko hauetan bildurik baztango jendearen solasak. Egileak Maite Lakar Iraizuz eta Ana Telletxea Koskolin. Mariano Izeta zenaren omenez, Baztango udalak antolaturiko beka bati esker eginiko lana da, burutu dutena, Baztan solasean. Honetxeke hartuko du geure gaurko aldizkariaren alea. Nola egin zuten lana, zer aurkezten diguten, zer jasotzen da liburu horretan. Baztan solasian, Maite Lakar eta Ana Telletxea. 14 hilabete aritu ginen lanean, beka honetan materiala jasotzen eta egoki jartzen material guztia entregatzeko udalari, eta horren ondorioz esan dizugu sortu dela gaur aurkezten den liburua. Labur eman ditute hainbat ezaugarri pixkat ulertzeko zertan den antolaketa, gero Maitek azalduko duena. Hasierako ditun 105 grabazio eta herri banatuak, Baztango 15 herrietan ibili ginen lanean, eta herri bakoitzean gutxienez 6 hiztun hartu genituen, batzutan hori baino gehiago ere bai. Eta saiatu ginen ahaltzela jende zaharrena lortzen, ezta 75 urtetik gorako jendea bilatzen. Beste ezaugarrietako bat izan da, bertakoak izan zitezela, gurasoak ere bertakoak izan zitezela, eta ahaltzela ere bai kultur erreferentziak Baztanen jasoak izanak zituztenak, ez? Ezaugarri horiek betetzen ez dituztenak ere badira, beti ere kontatzekoa zutena interesgarria zelako, ezta? Esaten zigun norengana jo behar genuen. Horren, bere bidez, lehenbiziko hitzordua egiten genuen, lekukoa ezagutu eta pixko bat elkarra ezagutzeko, gaiak tanteatzeko eta ura ere grabazioaren eguna lasaiago egoteko. Urren gero galderak prestatu eta beste baterako gelditzen diren, eta bigarren horretan grabazio egiten genuen. Eta, gero igual luzeago aritzen algara, bino labur aritu behar dugunez, esan nahi dugu hori, lana horrela egin nuen, eta gaiak antolatu genituen 6 ataletan. Hori lehenbizian zaila egin zitzaigun, gai haunitz dire, Baztango pertsona baten bizitza osatzen duten atal guztiak baitira bildu ditugunak, edo hori saiatu gara egiten bentsat, eta gaiak sailkatu genituen guk errabezala 6 ataletan, baina liburuan agerira 12 atal. Pixko bat ez gelditzeko desorekatua. Ordan, Belasoketa uste zuten egokiago zela, bizitzaren fasei dagokiena, fase bakoitza aparte egitea, erremedioi eta eritasuni dagokien zatia aparte jartzea, eta argitalpenerako hobeda. Baina gure lanak baitu 680 horri, eta hori guztia antolatzeko denboran, gure gaiak 6 atal hauetan ziren. Lehenbiziko atalean etxea eta familiari dagozkion kontua sartzen dira, garbiketa kontuak, elikadura kontuak, etxeak nolakoak ziren, urik etzela, argirik etzela, ordu zarra nola zen, horrelako kontuak pixka bat labur. Bigarren gai nagusia, herriko bizitza, harremanak, legeak, herrien arteko harremanak, inguruko haranekin izaten ziren harremanak, herriko etxearen funtzionamendua, agoteen kontuak, maizterrak eta etxaldekoen arteko ezberdintasunak, horrelako kontuen gainean aritu ziren solasean. Hirugarren atalean, guk hirugarren atal horri deitu genuen bizitzaren faseak. Bere izena izan genuen jendearen bizia erlijiotik. Erlijioa sartu dugu kulturaren barrena, baina argi dago lotura handia zela, dena erlijioaren inguruan zelako. Orduan, bizitzaren fasetan, sortzea, amatasuna, ama ezkongabeak, ezkontza kontuak, gaztaroko kontuak, nola ligatzen zuten, eriotza kontuak, sartzen dira pixkat bizitzaren fase guztiak hor. Urrengo gaia ekonomia da. Ekonomian sartitugu lanak, gehien bildu duguna ziurrenik izanen da gaueko lana edo kontrabandoa, bino bertzelako lanak ere bildu ditugu. Gero afizioak, arrantza, eta, ondioak, harrapatzea, hoien inguruko sinismenak, erleak, industriarik ez dago Baztanen,
Horren, gai horien inguruko informazioa bildu dugu. Gure bosgarren gaia zen historia eta politika, hor kontutxo batzuk ere bildu ditugu, karlisten gauzaren bat, 36ko gerra, 36ko gerraren ondokoak, horrelako gauzak, bai. Eta ja, ondarreko puntua, seigarrenak kulturari dagokiona, hori da luzeena, gure ustez interesgarriena, beste ere bada, bino saltza egin duena, bai. Eta kulturaren barrenan bai da eliza eta erlijio kontuak, eskolarekin lotutako kontuak, dantza kontuak, musikari dagozkionak, apostuak, kirolak, sinismenak, gero mitologia, ipuinak, horrelako gauzak. Eta hori da guri ikustut interesgarrien eta biltzeko zailen iduritu zaigun atala, bai. Orduan hori gure antolaketa bat da, lana ere bat da, eta hortik politen aukeratu genuen, eta politen horretatik atera da liburua. Liburu azken batean da beka hartan bildutako materialaren zati bat. Zentzeko zarik politenak edo bildu ditugula. Orduan, lehen esan duen bezala, 2003an Baztango udalak, Mariano Izeta beka artea zuen, Baztango bailarako ahozko tradizioa biltzeko, eta, maite eta bioi egokitu zitzaigun, eta hasi ginen lanan, hasi ginen herri-zerri, 15 herri eta 10 datuak biltzen. Herri-zerri, etxe-zetxe, edo nola izan zen baldintza. Adin bateko esan edut, gehien bat egotzate garaizarrak edo bizimodu zarren informazioen bila, ezta? Horretarako argi dago hoberena dela adineko jendearen gana joatea. Eta anak lehenago erranduen bezala, hori. Baldintza batzuk bete nahi genituen, beti ez genituen bete, baina hori adinekoak izatea, bertakoak izatea, referentzia kulturalak hangoak izatea, euskara ere hangoa izateko, kontuak ere hangoa izateko, hortzak ongi izatea, burua ongi, horiek ziren baldintzak. Mino gero, herri bakoitzan, herri horretako jendeak aukeratu noren gana jo, haiek ezagutzen baitute hobekien, haien herriko realitatea eta norden. Eta nola topatu dituzuen oski, solaskide egokilak, herri guztitan, arrastasunak izan dituzue, aldarretatik, edo bada itziteko solasteko uzkur. Zentzorretan maite gerratzen zuena laguntzaileak izan dire ezin bertzeko lan honetan. Eurek erratzen ziguten, herri honetan baituzue hau, eta bertze hori, eta solastuko zaizu gai honetaz, bertze hori bertze hortaz, generalaneko ondatu gara. Guzti azten bat informante, orduan? 105 lekuko. Batzuekin egon ginen... Batzuekin behin bino gehiagotan, bertze bakarren batekin ordu erdi, lekukoak ematen zuen arabera, guziatu ginen esplotatzen algenuen gehien. Solaserako orduan eman duzuen gidoia aldez aurretik egituratua zen duten. Orduan ez da solasaldi espontaneo bezik bideratu izan bada. Izaten da hasierako hartu eman bat, eta bertan saiatzen gara jakiten ze gai ezagutzen zuen, zertaz galdetzen zaien, eta gero prestatzen zen galdetegia. Eta gero horren arabera egiten zen elkarrizketa, grabatu. Horren bestaldi zen dituzuen entrevistak eta putuz esaten badakizu, nola den egitura hori, nola banatu duzuen, nondik hasi, lehenengo hurbilenekoa, etxia, zuk esatzen. Pixka bat, lekuko horren gana joaten zarenean norbaitekin hasten zara erresenetik, ez? Galdetzen zu bere bizimodua nola zen, zer jaten zuen, nola garbitzen zuten gorputza, arropa, edo ze lanbidetan aritzen zen, eta hortik, hasten dira solasean konfiantza hartzen, eta hortik ateratzen duzu informazioa, hori zen lehenbiziko lana. Jakinta zer dakiten, pixka tanteatu gaiak, ondarrean, errandugun lehenago zailena zen abiltzeko, sinismenak dela, saiatzen zara ere, ateratzen? Guazen, ni baniz, solas edo zera informantea. Etxekoa, lehen da bizi. Esan duzue, harremana, herria, hurbilekoa edo. Bai, lanbide kontuak, horrelako gauza. Lehen da bizi gauza erresak edo erosoak hitz egiteko. Eta gero... gai igual zailenak edo utzi berda, solasen arian konfiantzatu eta ondotik igual... Ezen zailen horiek... Alde batetik erditabu direnak. Baude batzuk ama ezkongai buruz hitz egiteko, batzutan kontrabandoa zapurere ematen dira eta esaten batzu, ez zu kontatu historiak, begizenik ez erra, zu kontatu bakarrik historiak. Orduan nik uste hasten dira askatzen, eta gero zaila biltzeko, sinismenak, sorginen kontuak, lanien kontuak, alde batetik lotza dutzelako, eta bertzetik, zuk erratio zezu batetik, kontatu sorginen historiak, eta ez duzu okurritzen. Orduan hasi baduzu, historiak kontatzen, zuk kontatzen, eta berak erran dizu, hori bakit, orduan jabakizu hori dakiela, eta hurrengo batean galdetuko duzu. Orduan informazio atera. Eta nik galdetuko ganizu ezu, eta zer da hor, aditu dituzuen kontu horietatik guztietatik, zegoetzat
hola berritasunik handina duna edo eta zuendako ere ezagik ustekabe moduan edo gertatu den ez? Nik uste egunero edo aldiro hartzen gauna sorpresa ematea. Ikasi egerran informatika bakoitzakin ikasi dugu 1000 kontu. Baina niri gehien gustatu zitzaizianak izan zen ipuinak, sinesmenen kontuak, erremedioak kolako gauzak hortan bai ikasi du nola. Hau ez dakit hizkuntzalaritza, euskara hemen bitarteko da. Hemen ohitura, bizimoduleak eta lakoak dira. Ez dakit, joan den garai bat azken aztarnak, azken horitzapenak dira, edo ez dakit, antzinako denboretako kontuak dira, hemen daudenak, oraindik bizire daudenak ez? Bizimodua eta oraindik ere transmitituko da nola bizi ziren, eta hori minu kontu batzuk, bai. Bago belaunaldi batean transmisio hori eten da, eta kontu batzuk utzi nahi dira hiltzera, eta hori justo, sinismenak, sorginak, horiek dira transmititu ez direnak, beste kontuak bai pasatu dira. Bai, baina begia da, hori nik uste galtzorian dela. Ez bakarri hemen, bailara guztietan eta interesgarria zentzurretan datorren lan hori ere argitaratzea. Baina bizimoduen etena eman dela, sumatu duzu bai, evoluzioa baino gehiago eten bat aldaketa. Bai, gizartea aldatu da era bat. Lehenagoko bizimodu, 60 urteko bizimodu, eta gaur egungoa era bat aldatua. Komunikatzeko era ere aldatu den moduan. Horren ja jende ez dagoetan lehenago bezala sutondoan kontu kontari, gauzak aldatu dira, eta transmisio hori eten da argi eta garbi. Zaina, nabaritzen igual izun askorengan nolaiteko lotxa, ez? Lehengo garaietan nola bizitu diren ze kalamidade pasatu dituzten eta zekizer, eta hori gogora ekartzea ere ematen du gaurko garaietan horrek ez duela tokirik. Ez esaten dute, lehenagoko garaiako biak zirela, haiek gazte ziren denboretakoak, bai gela ez? Gogorragoak, puskaz gogorragoak, hori denek erraten dute. Bino tranquilago eta alaiago bizi zirela, hori denek erraten dute. Hizkuntzaren aldetik pare batek kontu. Ez da ira bastanen, 15 harri, batetik bestera, aldaerak, aldagaiak badira, edo, baina horre gauza berak galdetu dugu, etena edo, molde diferentetan gauza berberak. Bai, nabari da. Zu, Oronozen hasi ginen lanean, eta Oronoz eta Arraiuz eta nabaritzen zen nolabaiteko solas molde bat edo, ez, izkerraren barrenean. Eta gero Amaiurraldera jotzen genuela, nabaritzen irutarte bezala diferente, izkeraletik hitzak eta aldatzen ziren. Ni hori, Oronozko euskara erabat bidasoakoa da, bakarra horren bastanek begiratzen du pixko bat Nafarrora, eta aldatzen ari da, ez? Oronozko xarrekin egoten bazara, Oronozko euskara era bidasoa nire ustez. Gero basaburuan aldatzen da zinun, ginun olako kontuak. Eta ja, bastango izalde horretan, anak erranduena, Amaiurralde horretan, gaute iparraldeko kutsu pixko bat. Horren, baude, diferentzia txikiak, diferentena Oronoz. Bino, diferentzia txikiak. Horren oartun, badira ez, haiek. Bai, eurek ere erraten zute. Herri hortan iten dute ez dakitzer erranta, hola bai. Eta, hemen jendia babaita interesatua dagoena, tokiko euskera biziak, eta horren pare jartzeko euskera batua eta estondarra, zuendako, pentsatu duzuk ere baztanerako zuen mintza modien urbilpena inen duzuela, ez? Soraskin egin aturbiltzea, baina hor nola bizidea zait, hor oposizio edo diferentzia hori. Jende horrek euren baztan aldeko izkera modua batuarekin oposizioan sumatzote du edo? Batek ez dio bertzeari lekua kentzen. Gaztelaniaz bezala, gaztelanian zinurk ez du planteatzen etxean hizkuntza bat erabili behar dela eta komunikabideetan edo gauz ofizialetan bertze bat. Nik uste ez diola batek bertze lekua kentzen. Ni gaine bitzen zait ez dela euren ardurazko kontu bat. Ugaratxoan ginen, Hurbileko suertatu gara, maiteke Hurbileko Donosteko familia du, ni beratik heldu naiz, eta ez genuen bastango solasa, baina bai aitz Hurbileko, ordan horrek emat sortzen zuen konfiantza, baina euskara batuaren kontua hola kontrajarri ikusten ez dugu bat ere problemarik ikusi. Hemen da produktua, liburua eta diskoa, oin zer postprodukzioa esaten dena eta honek ekarri badaldu bueltak gehiago edo aldibiren ere hemen material hauekin oin zer beste lan egin edo? Hau da, transmisio hori eten ez dadin modu bat, ez? Pixkat gizarteratzeko modua, eta ja jendeari sartzen zaion gogoa eta jarraitzen duen horrelako kontuetan, pixkat salseatzen, eta nik uste dut. Bai, lehen Maitek erranduna, 3. lana da, lehenbizi aitu ziren bortziren, Maite eta Nora,
gero Malerrekan, Amaia Pelozotan eta zera Maite ere bai, eta hirugarrena da, orain laugarrena bidean da, ez? Amaia Pelozota kontxi ezakegu izena lankidean izena, baina laugarren lana bidean da, eta hori bintzat, seinale hona da. Eta hola zintu berko luke bintzat hau dena biltzeko. Baztan solasean ahozko tradizioaren bilduma. Maite Elakar eta Ana Telletxea egile eta aietxek izan ditugu geuk solaskide. Baztango tradizioaren bilduma, ahozko tradiziorena, herriz-herri, etxez-etxe, jasotako testigantzak, liburuan, liburu ederre batian, hortxe argitara eman berria. Kultur aldizkaria izan da hemen Euskal Herria Irratian, Eusko Ikaskuntzaren aupadarekin eta babesarekin. Eusko Ikaskuntza hemen Iruñan Gaztelu plazaren 43an dago. Euskal kultura mundu zabalean hedatzen du web orrien bitartez. Honako helbide honetan, euskoikaskuntza.org.